Zer erantzungo ote diote izpirituek Mami Mendi Marku Erkiagari? Izpirituak lortuko ote du Petuniak loratzea? Edo gerarioak landatuko ditu haien ordez? Kolpez kolperen beste 100 saio gozatu ahal izango ditugu? Galdera hauen eta beste batzuen erantzuna jakiteko, ikus kolpez kolpe 100. saioa. Espiritu, espiritu, kolpez kolpe saioak beste 100 atal izango alditu? Begira, nik ez du zure almena zalantzan jarri nahi, baina ematen du... Ixo, hasi naiz energia nabaritzen. Energia zari denean, beroa zari da zenen kristona egiten du, Abanikoa nahi? Ez, eskarrik asko. Ez dut menopausiko itxura eman nahi. Orain, lekua utziko diot espiritu gorenari. Ez da izango nire ahotsa entzungo duzuena. Teknikoki bai, ezta? Aberreki, utzi jozu, bea baldimade inguru ontako pitonizarik onena zerbait batek izango da, ez? Utzi? Ados, puntualizatzen ari nintzen, ez besterik. Agur, lurrean bizi zareten espiritu ederrak. Zin hostia da, bera edo bestia? Ze beste. Jode, espiritu gorena. Nik berdintxo ikusten dute, jasan? Etzigarriak zerate, O espiritu gorena. Eta zuek ere esan agurtu. Agur, espiritu gorena. Esan didate, itaun garrantzitsu bat egin didazuela. Ez aldagala? Naroa, programako aurkezle gisa zuri dagokizu espiritu gorenarekin hitz egitea. Bai, klaro, beste marroi bat niretzat, ezta? Ea, espiritu jaun goren Andretxita gurgarria. Pasatu egin zera, Ziur naiz ez duela atsegin hainbeste pompa. Ja, igual ez, ezta? Espiritu goren, yepa, magissima, whatsapp! Dein nazakezue, irge. Instagram. Espiritu goren. Eta iso, ia zer duen esateko? Zuen zalantza honi, erantzun baino lehen, hausnarketa bat egin behar duzue. Sakrifizio bat esan du? Dontzela sakrifikatu behar badu hemen jai du, Eta zu, zeote dakizu? Miren, badakizu dontzella Virginia dela, ez da? A ber, berez, virginitatea ez da existitzen. Patriarkatuaren beste asmakizun bat da, emakumeok zapaltzeko. Horretan arrazoi duzu, baina, alere, miren. Ixo, hausnarketa esan dut. Eta zuk eta biok gero hitz egingo dugun, miren. Eta zein da egin behar dugun hausnarketa hori? Kolpez kolpe, saioa jarraitu ahal izateko, zuen kontraesanak albo batera utzi beharko dituzue. Ja, ni beti joan behar da, mobilizatu egin behar da, gauzak mugitu behar ditugu, eta bada gutxienez 6 hilabetez nizela manifa batera joan. Ja, ni beti komertzio txikiaren alde eta gero Amazonen erosten dizut gauza mordoa. Zaintza, hainbeste zaintza, eta norbere buruaren zaintza. Nik feministatzat dut nire burua, baina nire semei egunero prestatzen dizkiet otorduak. Ze kontraesan, nik eta? Itxaron! Zerbait gertatzen ari da. Egia da! Begira! Bata dator ustekabean. Enbata dator! Itxaso barea aldatu egin. Kaixo, ni enbata naiz. Joder, azkenian saioak jarraituko duen edo ez jakin gabe geratuko gea? Ibai, nola okurritu zaizu horrela bapatean agertzea? Joder, esan zidan denborantxo pasata agertzeko, ez zala fidatzen zure plan honetaz. Ara, eskerrik asko, Jode, miren kariñotik benetan, baina Ibai, enuen pentsatzen zure agerpena hain espektakularra izango zenik. Mamik sekulako susto hartu du. Eta okerrena dena, espiritu gorenak hanka egin duela ezer argitu gabe. Aizue, behar bada ez dugu behar espiritu gorenik gure etorkizuna ikustarazteko, ez da? Jo, arrazoi duzu, zerratik ez dugu guk erabakitzen saioa jarraitzen duen edo ez? Zer diozue? Jarraitza nahi duenak altxa dezala eskua. Nik!
Egia da, begira! Enbata dator. Egia da, begira! Baina, zuek ere altxa! Enbata dator. Kontuta gaude? Bai. Egia da, begira! Bai! Kaixo! Enbata naiz! Zartu daiteke kantatzen? Enbata dator! Ai ama! Kaixo! Ni enbata naiz! Bat, bi, hiru, ta, enbata dator! Na-na-na-na! Bost, sei, zazpi, enbata dator! Na-na-na-na! Letra jakingo da, Bai. Vale, jarriko dugu flasha? Ahí vas, apunta ahí. Todos los móviles. Ba, berriro. Oain! Joe, tesak esan zian, denboratxo bat. Tesak esan zian, denboratxo bat. Zara fiatzen zure planero horretaz. Berezen goen, baina, hauskenan. Ez, vale. Joder, tesak esan zian, denbora bat. Jo! Gertzeko, ez da non fiatzen. Ya está. A ver, ez da grabatu den. Joder, ya, vale. Tesak esan zian, denboratxo bat pasata agertzeko, ez dela fiatzen zure plan honetaz. Ya vale. Bueno, Zaunka musika talde bat da. Orain dela urte bat gutxi gora bera sortu zen taldea. Bueno, sortu zen, proposatu ziguten egakume kantolatu zuen Lizarrako gaztetxean mikroireki bat, ez mixtoa. Eta animatu ginen elkarrekin abesti batzuk jotzera, eta momentu Zaunka proiektua zegoen sortuta. Osea, hasi ginen, mikroireki batetan parte hartzeko nahian, eta gero hortik aurrera, 6 hilabetetara, sortatu zitzaigun aukera kontzertu bat emateko Harrotasunaren festan, eta hor montatu genuen Zaunka proiektua horretarako. Bueno, badaukagu hor leitmotiv bat lagun batek hasi zuena esaten eta identifikatuak sentitzen gara punk romantika folklorika hitzarekin, edo adjetiboekin. Eta bueno, gara koktelera batean sartu bagina bezala, bakoitza bera marena eta bera hitarena. Eta bueno, gure estiloekin, baina bai daudela hortik gauza batzuk, ez. Osea, romantiko folklorikoak bai garela eta punkiak baita ere. Eta beste leitmotiv da mamarratxas pero buenas muchachas eta habas frescas rural styla. Bai, ondo pasatzeko musika egiten dugu, baina baita musikalki kalitatea nolabait bermatuz ez, azkenean,
saiatzen gara behintzat. Bai, gauzak, estilo bat definitzen gaituena, musikalki ezin dezakegu, menga, eska egiten dugu, eska rock, eska fusionez, egiten dugu pixka denetarik, gustatzen dizkigun gauzak, maitasunetik, eta, musikalki gauza kongi eginez, baina ez zaigu inporta ez da akatsak egitea. Akatsak badakigu direla naturalen parte, bai, makinak ez gara, eta baita rebindikatzen dugu askotan mediokritate hori. Bai, eta nik uste ere orain gaudela momentu batean non ikertzen gabiltza pixkat ze musika estiloa egin nahi dugun, gure estilo propioa, bai, ze bidea egin nahi dugun. Ba ez da erreza. Nabaritzen da, ez? Lekua, lekutxo bat badugu, baina hori lekutxo bat. Zaila da, eskertuak, oso eskertuak gaude deitzen gaituzten guztietan jotzeko, noski baiet, baina ikusten dugu ez daukazula, ez dakit, apoio guztiei berdina, ez? Gauza nik uste, nik gutxienez zaunka sortu baino lehen teorikoki banekien emakumeen egoera holtza gainean eta musikaren ezenan ezela erraza, ez? Azkenean, ezagutzen dituzu musikari pilo, hor daudela, hor daramatela urte pilo borrokan bere haien lekua errebindikatzeko eta teorikoki badakizu, baina orain barruan gaudela, ni bai sumatzen dut hori nola gertatzen den realitatean, ez? Nola zaila da, ez dakit nola azaldu, baina nabaritzen da gure presentzia holtza gainean, jendeari deseroso sentitzea eragiten dio, ez? Nola bait. Eta ez bakarrik sentitzen dugulako, baizik eta noizbait esan digutelako, ba hori gure, gu badaukagu gure janskera bat, ez zaunka bezala aurkezteko, ez gure pertsonai zaunkalariak presentetzeko, eta esan diguten nolabait gure irudia batzutan intimidantea dela edo violentoa eta ni, ez dakit zergatik. Estampao animalpindara magula indela 50 urte jarri zen modan, Medias de Regias ez dakit, zin mas. Eta baita ere gure, diskurtsoaren aldetik, ez? Nik entzun ditut komentarioak rollo, eske zuen diskurtsoa oso feminista da, bakarrik eremu feministetan jo dezakezuela nolabait. Y es como, a ver, que estoy cantando Bésame mucho, abrázame, Doctor Deseo, ze diskurso feminista daukazu hor, hainbeste molestatzen zaizuna. Ja, horren deseroso egoteko, zergatik, ez dakit. Igual da gehiago gure presentzia ensi, hiru emakume aldun, gaudela hor estenatoko gainean, eta ez dakit, igual batzuk deseroso edo intimidatu, baina, bueno. Ez gaude ohituta, nik uste jendea ez dagoela ohituta. Amorruz eta irmotasunez mintzo dena. Isilik menpeko eta hotzan nahi gaituzten horien tinpanoak zartatu ditzakeen amorru karrankariz. Guk dantzan eta ospatzen jarraituko dugu, eta aldi berean borrokan. Borrokan mugimendu feministaren iraultzarako indar leherkaria inoiz baino biziago dagoelako. Kaleak geureak eginez, indarrez aurre eginez,
elkartasun eta saretze feminista ereiten, etxaiari hortzak eta ukabilak erakusten, sistema zapaltzailea desegituratzen, gure aspaldi aukeratu dugu. Autodefentsa transfeminista! Gora borroka feminista! Gora borroka feminista! San Ferminek badute beralde iluna ere, aste honetan hainbat eraso sexista salatu dituzte hain justu, aste hasieran larun batean izandako sexu erasoa salatu zuten, jendetza bildu zen bertan, eta hori da, eraso horien aurka, hemen atzan ikusi dezakezuen kabina jarri dute, eraso horiek jarraituz eta informazioa eguneratuz, egunero, eta herritarrei informazioa helaraziz. Egia esan da, apena bada, eta holan ezin dela ibili, baina hau mejor egiten dau, ero zer. Hasi bida txikitatik ikasten, gauza horreik ez gertatzeko. Behin da berriro komentatzen da zer dagon, eta behin da berriro errepikatu egiten da gertatzen dana, eta bueno, nik ez dakit kontrol gehiago jarri beharko den, edo nik ez dakit zer, baino da urtero errepikatzen den zerbait. Eta malez festa guztitan gertatzen da. Gu alabak ditugu eta hori, gaizki. Es una lacra que en fiestas como esta, que se junta mucha gente, pues hay gente que se dedica a esas cosas y bueno, pues hay que erradicarlo en la sociedad y se erradicarán las fiestas. Informazio gehiago eta neurri zorrotzago kontzientziatu. Eta neurri zorrotzagoa jarri beharko dira horretarako. Zaila da, bai, zaila da. Gure alabentzat eta sementzat ere gogorra da. Gaur egun nola ateatzea beldurrakin. Iruditzen zait izugarria, pasatzen da idea, baina toki guztietan, hemen da toki guztietan. Ezin dut nik ulertu hori. Zer respeto gutxi dagon. Nahikoa da laia. Bale. Olakoik ez. Ez festetan ez inoiz. Festa gongi pasatzeko diela. Iruñeko kaleetan Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiarekin egin dugu topo, eta hark ere irmo gaitzetxe ditu eraso sexistak. Larregi izango zala, bat egonda, ez da? Albiste oso latza, oso txarra, eta uste hau denon gauzia dela, ez da bakarrikan emakumeen gauza bat, baizik eta gizonezkoak be, hor implikatu egin behar garela, eta horren aurka peto-peto jo egin behar degula. Implikazioa beharrezkoa da, geroz eta gehiago latxorrekin amaitzeko. ¿Venís dispuestos a pagar el tributo como en años anteriores? Sí, señor. ¡Pasaban! ¿Juráis cumplir fielmente vuestro trabajo? ¿Juráis cumplir fielmente vuestro trabajo? Sí, señor. ¿Juráis cumplir fielmente vuestro trabajo? Sí, señor. Si es así, yo os lo pagué, si no, os lo demanden.
25 aldea, o ekaina horren artia, bueno, eguraldian gora bera, etortzen gara, eta nik antzutu arte ardi, hemen moitu gabe, ustela azken arte, hemen txe, eroten naiz, txagolan. Herrialden jendiaren arnasa daitu Gure arteko itxasoan erioaren errito Mundu berri bat ez dugu erraz ikusiko Legea da betikoa, legea da betiko Hala ere Legearen gaindik doaz, legearen gaindik gaur Hala ere Legea isilduko da, itxoko da itxasoa
beharrez behin da berriz dira etorriko. Nahiala bizikoa, nahi bada biziko, bakearen bizitzarik etzai eskainiko. Legea ekarriko da, hori da lehenbiziko. Hala ere, legearen gaindik doaz, legearen gaindik gaur. Hala